Bizkaiko aldun nagusi Jose Luis Bilbaok makina erremitaren 27. bi urteko azokaren inaugurazioan parte hartu du bek azokan, eta balio eman dio bek azoka existitzeari zeren ark esandakoaren arabera. Existituko bez balitz, ez litzateke existituko makina erremitaren bi urteko azoka. Horrez gainera honako hauek ere esan ditu. Ekonomiaren jarduera beheraka doan une goraberatsu hauetan, dirubilketak behera egin du, murrizketak egiten dira. Halako denboratan, bada, laguntza eman behar zaie enpresei eta teknologiaren eta berkuntzaren aldeko apustu egin behar da. Una buixetan bideratu behar da finantzazio enpresetara, balioa sortarazten duten enpresetara, ondo eginiko lana bultzatu behar baita. Horrexegatik hain zuzen ere aderazi du Bizkaiko aldun nagusiak, nekez zuritu daiteke, denon diruarekin salbatu beharra finantza sistemaren hondamendia. Izan ere, erantzunkizuna eskatu behar zaie egoera hau eragin dutenei. Azkenik zere esan du Jose Luis Bilbaok, kontu argiek eta gardenek egiten dute herrialde bat serioa.